Cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Se acabó la espera. Ahora te llevamos la nueva pizza tres pisos por 7,95. Bueno, va, egin bat, emaitzea atzenengoko 15 minututan golartzen dobelako eta ixe biharren sartezkulako bai. Baina, bueno, bebai beste alde batetik aztesa pentsaten bebai eta irute utzeko ase junenke bebai eta han relaja. Zaskin finin etxin pasaskune irute utzi irabazte junde atzanemoko goi amagos minututan pasaskunaz, ba, bertan be bardine pasaleik relaja eta irute utz junde. Irute batekuaz bentsat, ba, bueno, bentsat ekipu ja tenso urteleike, tensin urteleike eta eta hoxe, bentsate ondo plantea hasiera-hasieratik eta relaja baik. Ez, eta honeko pitaukena ara txarra bebaiz, adibidez partido bat irute dut zirabazten zuz, eta, bueno, sartetzue bat, relaja leike ligako partido baten, eta, bueno, atzani irute bat irabazte zuz, hor txego ditzen da. Baina, hemen ondelaro minut hori, eta sartetzuen gola, ba, aurrengoko partidune kontran etor leike. Orduan, ba, ezin zeinke relaja, minuto baten bez. Bai, bai, da... Adibidek eta honena, atzanemo gogoi minututan pasaskune. Osa, kopi ezileik larrelaja, momento baten bez. Nina, ez da gato lago privilegizioko lagoa parte agatzeko. Nik datorren aztien beste partido bat akau, Rozinen kontra, eta nik ezin egin hasi Bartzelona ibeide. Biarralen kontra morune jokatu aurretik bagekin Rozin tokago askune pasako bagina, baina ez gehoazen Rozin ibeide. 0-0 bat egualti moteko, a partido komplikau gaun. Orduan ba, ezin zenke behatzen nire semifinaleta. Datorren aztien partidu importante bat eukitxe.